Kaixo, egunon guztioi. Hemen gaude nire eskuan Marcos eta nire eskerran Iker, eta ni Lukas naiz, eta gaurko saioan harrapaketa jokoak eta material desberdinekin egingo ditugu joko desberdinak. Gaurko saiorako materiala hau izango da. Alde batetik pilotak, gero soka hau erabiliko dugu baita, uztailak, gero konoak eta pikak, eta hau izango da guztia. Lehenengo jolasa, stop jolasa izango da. Honetan, bat harrapatzailea izango da eta besteak iheslariak. Jokoan zehar harrapatuak ez izateko, iheslariak stop hitza esan dezakete. Hau esatean, izar moduan jarriko dira eta harrapatzaileak ezingo ditu hauek harrapatu. Baina berriro jolasera bueltatzeko beste pertsona bat hanken artean pasa beharko da. Orduan jolasa jarraituko du normal. Hasiera honetan, Marcos izango da harrapatzailea eta Lukas eta ni iheslariak. Beraz, hasiko gara. Ikusi duzuen moduan, stopetik ateratzeko kidea aurretik edo atzetik pasa daiteke. Garrantzitsuena da hanken artean pasatzea. Ikusi duzuen moduan, harrapatzailea hartu nauen momentuan, ni izango naiz harrapatzailea. Beraz, rol aldaketa egongo da. Orain, stop jolasaren aldaera bat egingo dugu. Hau, libratzeko momentuan izango da. Oraingoan, izar moduan jarri beharrean, makurtuko gara. Eta kideak gure gainetik salto egin beharko du. Orain, bigarren aldaera bat egingo dugu. Libratzeko momentuan izango da ere, honetan, izar moduan eta salto egin beharrean, egingo duguna izango da hankekin txoke bat egin. Hasiera batean, eskuekin egingo lirateke, baina COVID dela eta ezingo da egin, beraz, hankekin egingo dugu. Kontuan hartu behar dugu, gertatu daitekeela harrapatzaileak beste iheslariak stopean uztea. Hori gertatzen bada, harrapatzaileak izango da jolasaren irabazlea. Bigarren ariketa hurrengoa izango da. Oraingoan ere harrapatzaile bat egongo da, eta besteak iheslariak izango dira. Iheslariak harrapatuak ez izateko zelaian zehar dauden uztailetan sartu ahalko dira. Baina hauetan bakarrik 3 segundutan zehar egon ahalko dira. Hauek igarotzean, uztailetatik atera beharko dira eta jolasa normal garatuko da.
Gogoratu, jolas honetan bakarrik 3 segundutan zehar egon gaitezkela uztaien barruan. Gainera, kontuan hartu behar duzu ere, ezin duzuela uztaien kolorea errepikatu. Hau da, gorri batean baseundeten, horia, urdina edo berde batera joan behar zarete. Eta harrapatzailea, iheslari bat, harrapatzen duenean, rol aldaketa gertatuko da. Gainera, jolas honetan aldaera bat egin dezakegu. Bi hanketan joan beharrean, hanka batean mugituko dira bai iheslariak, bai harrapatzailea. Hirugarren jolasa, beste harrapaketa jolas bat izango da. Honetan, harrapatzaileak baloi bat eramango du, eta iheslariak harrapatzeko baloiarekin harrapatzaileak ukitu beharko ditu. Harrapatzaileak iheslariaren gorputzaren atal bat ukitzean, iheslariak harrapatua izango da, eta honek rol aldaketa gertatuko da, beraz, beraek izango da harrapatzailea. Baina baldintza bat dago. Honek baloia eraman beharko du ukitua izan den gorputzaren atalean. Laugarren ariketa honetan, 2 pertsona izango dira harrapatzaileak. Hauek baloia izango dute. Eta iheslariak harrapatzeko baloiaz baliatu beharko dira. Baina iheslariengana joateko ezin izango dute baloia eskuetan izan. Beraz, harrapatzeko baloia eskuetan, baina mugitzeko baloia ez da izan behar gure eskuetan. Harrapaketa azken jolasean harrapatzaile bat egongo da, eta beste biak iheslariak izango dira. Hauek baloi bat izango dute, eta baloia eskuetan dutenean ezin izango dira harrapatuak izango. Beraz, harrapatzailea baloia ez duen pertsonarengana joan beharko da rol aldaketa gertatzen. Ni izango naiz harrapatzailea.
Bueno, hau izan da guztia. Beraz, zuen lagunekin probatu eta ondo pasa. Agur!